Gure planeta arriskuan dago. Lagundu gure planetari bere 5 erreinuak berreskuratzen. Baina kontuz, beste jokalariek berdina lortu nahi dute. Saiatu zu izaten munduko heroia. Kutxak 91 karta ditu, 4 motatakoak. Erreinuak, 5 karta kolore bakoitzeko, eta kolore aniztun bat. Arriskuak, 4 karta kolore bakoitzeko, eta kolore aniztun bat. Babesleak, 4 karta kolore bakoitzeko, eta 4 kolore aniztun. Hondamendiak, 2 isurketa toxiko, 3 tsunami, 3 lurrikara, tornado bat, eta sute bat. Nahasi kartak eta banatu 3 karta jokalari bakoitzari. Jarri karta multzoa buruz berera mailaren gainean, jokalari guztien eskura. Multzoaren alboan beste karta pilo bat jarriko da buruz gora, jokalariak uzten joango diren kartekin. Karta multzoa bukatuta utzitako karta piloari buelta eman, besterik gabe. Ez da beharrezkoa berriro nagastea. Jokalari bakoitzak txanda hasieran 3 karta izan behar ditu beti eskuan. Txanda bakoitzean ekintza bakarra egin ahal izango duelari. Ekintza hori egin ondoren, kartak lapurtuko ditu mailan dagoen karta multzotik. Berriro ere bere eskuan 3 edukitzeko. Karta mota desberdinak jokatu behar dituzu. Zure aurrean, mahai gainean jarriz, zure erreinuak osatzeko. Edo, zure aurkarian karten gainea. Haiek zu baino lehenago 5 erreinuak osa ez dezaten. Karta batzuek behartu egingo zaituzte zure kartak aldatzera edo uzte. Erreinuak, babesleak, zein eskuan dituzun karta guztiak. Presta ezazu zure estrategia 5 erreinuak osatzean lortzen lehena izateko. Adi egon beste jokaldiei, gainerako jokalariei ez diez utzi behar erreinuak zu baino lehen bukatzen. 5 erreinuak joko dinamikoa da. Aukeratu karta bat jokatzeko edo nahi bezain beste karta uztea. Gero behar adina karta lapurtu behar dituzu. Hurrengo jokalariari txanda pasatu aurretik eskuan berriro 3 karta izateko. Lehenengo fasea. Aukeratu ekintza hortako bat. Jokatu edo kartak utzi. Txanda bakoitzean zure eskuko karta bakarra joka dezakezu. Edo nahi beste karta utzi ditzakezu. Bigarren fasea. Lapurtu. Eskuan berriro 3 karta edukitzeko beharra adina karta lapurtu. 3. fasea. Hurrengoaren txanda. Pasa txanda eskuinean duzun jokalariari. Babestu erreinu bat. Jarri kolore berekoa den babesle bat eta libre, hondamendirik gabe dagoen erreinu baten gainean. Orain, erreinu hori kutsatu ahal izateko aurretik babeslea ezabatu beharko dute aurkariek. Jarri bigarren babesle bat erreinu baten gainean. Erreinu hori betiko geratuko da babestua, edozen arriskuaren aurka. Hondamendi kartak ezin izango dute suntsitu edo kaltetu. Hondamendiak. Hondamendi kartek jokoa alda dezakete, irabazten laguntzeko. Erabili itzazu zure mesedetan edo zure aurkarien 5 erreinuak zu baino lehenago ez osatzeko. Karta horiek utzitako karten piloaren gainean uzten dira, eta berehalako eragina dute. Lurrikada. Trukatu erreinu bat beste batekin, edozein bi jokalarien artean. Berdin dio erreinu horiek kolore desberdina den, kutsatuta naiz babestua dauden. Jokalariak besterik gabe aukeratutako erreinua beste erreinu batekin aldatuko du, baina babes bikoitza duen erreinuak ezin dira trukatu. Tsunami. Lapurtu beste jokalari baten erreinu bat, eta gehitu zure munduan. Erreinu babestuak edo arriskuan lapur ditzatez. Ez ordea, babes bikoitza dute. Gogoan izan, ezin dituzula kolore bereko 2 erreinu eduki. Isurketa toxiko.
Eraman ahalik eta arrisku gehien zure erreinu kutsatuetatik gainerako jokalarien erreinutara. Ezin duzu kutsatu babestutako edo arriskua duten erreinu libreak soilik kutsatu ahal dituzu. Sutea. Jokalari guztiek beren eskuko karta guztiak utziko dituzte. Sute karta erabili duenak izan ezik. Jokalari horiek hurrengo txandaren hasieran kartarik ez dutenez, multzotik 3 karta hartu besterik ezin dute egin. Eta horrela joko txanda bat galduko dute. Tornado. Trukatu zure mundu osoa beste jokalari baten munduarekin. Erreinuak, arriskuak eta babesleak barne. Berdin dio bakoitzak mailan zenbat karta ditu. Karta hori erabiltzen baduzu, babesle bikoitza dutenak ere trukatu egiten dira. 3 motako karta kolorean iztunak daude. Erreinua, arriskua eta babeslea. Oso baliotsuak dira. Edozein koloretako erreinu, arrisku edo babesle ordezkatu dezakete. Erreinuetan. 2 babesle desberdinekin immunizatu daiteke, baina 2 arrisku desberdinekin kendu daiteke. Ez badago immunizatuta. Arriskuak. Edozein erreinu edo babesle erasotzeko erabili daitezke, baina edozein koloretako babeslearekin sendatu daitezke. Babesleak. Erreinu edo arrisku guztietan erabili daitezke, eta edozein arriskuarekin erasotu daitezke. 5 erreinu joko arina da. Arriskuak zenbat eta azkarrago zabaldu, orduan eta dibertigarriagoak izango dira zure partida. Saia zaitez zure erreinuak ahal den azkarren immunizatzen. Zorte on!